Eguerdion Joseba, Bizente naiz, eta hemen gaoz Alamedan tabernan Bilbon. Mila 1954 zabaldu zen Alameda taberna. Lehenengo jabeateo izan zen, eta gero 20 urte beranduago, Pako. Pako egon da hemen 24 urte, eta jubilatu zenean Gabriel Artunda taberna. Felipadak da pintxo berezisa, Felipadak dagoen izenan, porque etorri zen bezero bat, beren izena izan da Felipe, Teoren laguna, eta eskatu da egia dut egin pintxo bat bere laguntzako. Eta eskatu da ingredient, antxoa, ogize, letxuga, maionesa eta pikante. Eta holan jaio zen Felipadak. Egunean egiten dut, gutxi gora bera, 300, 400 Felipadak, eta gero zapatuan eta hori, igual 900 segun eguna. Porque hemen Bilbon, Felipadak egin da, kriston famatua. Eta gure Felipadak registrata dago, hor daukazuen beren registro, eta beste pintxon berez izan da hemen, ensaladia rusa. Eta hon, Felipada bat egingo. Honek dira beren ingrediente. Etxeko maionesa, antxoak, letxuga, pikante eta molde ogie. Lehen ogize eta maionesa, etxeko maionesak inbitzen da. Beren sekretoa da maionesa, etxeko maionesa. Eta izin jate esan, bestela kopiatuko dute. Eta gero antxoi, 4 antxoa, neu kadizepua naiz. Baina lekitxon bizi dut, 36 urte. Ni ikasi nuen euskera, nire amumatik lekitxon. Eta berarekin egiten dute euskeraz. Eta hon letxuga, pizkat. Gero pikante pizka bat. Eta orain moztuko dugu ogize. Maionesa pizkat. Eta holan. Eta hau da gure Felipada famatua. Bueno, Joseba, espero dute gure Felipada gustatu izana. Hemen gaoz Alamedan tabernak, Bilbon, bale? Agur!